Edariak, janariak eta esan bezala artelan harrigarriak topatuko ditugu hemen areatzan txosnetan. Bueno, bai, urduri gaude, zeren aurten ja, txosna jarri dugu. Ia egon ginen txosna barik, ez da, ekintza guztietan parte hartzen, eta aurten ja txosna badaukagu. Orduan, urduri gaude, aber dena ondo irteten den, zeren, klaro, inork ez du inoiz turnorik egin hemen, orduan, justo dago estrenatzeko, orduan, bai, oso urduri. Zer eskiniko dezuezuek berezia besteek ez dutena? Oso galdera ona. Blue Tropic. Blue Tropic. Erateko urdina, gure kolorea, izango da. Hori ideia daukagu, eta bueno, azkenean giro ona. Eta pertsonai famatu honen ahoan topatu dugu Igor, honen diseinatzailea. Nola okurritu zaizu ideia hau? Bueno, ni sartu nintzenean beranduago konpartxan, konpartxa berria zen, eta ez genuen ez den maskotarik, ez ezer. Eta, bueno, pentsatu neban beste gauza batzuk egin, baina, bueno, jende guztia zebilen triki deitzen denez monstroa, trikimailu, triki, eta orduan ja ez egoen besterik. Orduan egin ditugu pilo bat muñikotxo, bakoitzak bere mobida egiten. Eta, bueno, hor dekogu Gustavo Rana zu bezala mikroagaz, eta jendeak egiteko selfieak hor entrevista bat egongo ni bezala. Entrevistan egongo balira bezala. Zeinek eukizuen ideia hau, trompatikan ura botatzeko ideia hau? Ni jaino baina aurretik zegoen elefantea, orduan ni ez dakit. Lehen bi elefante zeuden eta urakana egon zenean bat eraman zuen. Urak eta orain bakarrik daukagu bat. Eta nola erabiltzen dezue? Jendea gustitzen dezue pasatzen danean edo? Hurbil pasatzen direnea, pizten dugu. Dakitenek atzetik pasatzen dira, baina ez dakitenek zuek bezala urritik pasatzen dira eta botatzen diegura. Bilbon gaude, baina hemen ikusten dugun bezala, Bilbokoak nahi dugun lekuan jaiotzen gara. Beraz, guazen munduko jendeak txosna ezagutzera. Herrialde askotako pertsona edo kultura ezberdinet dauz. Bueno, nahi duguna hori da, ez? 11 asasino artien, ez? Elkartuen gara munduko jende konpartza sortzeko, bueno, apurbete ikusteko, ez? Hemen dauzela, hemen gauzela, ez? Igerri berda, ez? Hemen bebai dauzela beste kultura batzuk da integrazio, ez? Azkenen Euskal Herri zen bidea hori, ni ustez, ez? Dena prest dago, ikusi dugu txosnetan, aste nagusi hau astera doa, eta hemen jende mordo bat topatu dugu, ez dakit zera idien itxoiten, zer izate itxoiten hemen? Hortik Marijaia gertuko dela. Bueno, hemen geltuko era Marijaia ikusteko.